Ariketa honetan jarraitzen dugu egiten zatiki alzaurekoen arteko eragiketa kombinatuak. Gogoratu, hemen, bueno, hemen eskazu guztietan, lehenengo egiten ditugula parentese barruko eragiketak, eta gero, desagertzen direnean, bageratzen diren guztiak. Kasu honetan, lehenengo parentesearen MKT, bien biekaketa denez, iru ekiz, ba, iru biderek izipineko dugu, eta duan, iru, iru ekizea llegatzeko ekizetik bideriru egin dugunez, iru bideriru egin behar dugu, beraz, bederatzi. Ken, zenbaki bakar bat, letra bakar bat dagoenez, ez dugu hemen parentesi bat ipintzen, baina kenketa hauek peligrosoak izaten dira, eh? Zenbakitzailean, oza, kentzen dagoen zatikiaren zenbakitzailean, batuketaren bat, kenketaren bat badago, gogoratu minus hori doiala danarekin. Eta, ba, iru hori bider x egin dugu izendatzailean iru x lortzeko, beraz, goiko x-a bider x egin behar dugu. Zati, ez dago hemen izetan ipini behar hori, eta x bider iru, iru x, eta da, iru gehi x. Horrein, zatiketa egiten dugu. Bai? Eta geratzen da, behatziken x karratu bider iru x, zati, iru x bider iru gehi x. Kau, iru iruaz, fuera. X, xaz, desagertzen dira. Eta horrein, behiratu behar dugu, ea simplifikatu aldan nago. Karo, zenbakitzelean dagoena, identifikatu behar duzu ez egituan, biderkagura berezi moduan. Behatziken x karratu, da, iruken x, bider iru gehi x. Iruken x, bider iru gehi x. Zati, iru gehi x, ba orain, iru gehi x simplifikatzen da. Hau, honeaz, eta gertatzen da, iruken x. Hale? B. Beren kasuan, biderkaketa bat. Bueno, bordon, goikua goikuekin, zenbakitzaileak bidertu eroen artean, eta izendatzaileak bebai. Orain, lehenengo mailako polinomioak ez direnak, kasu honetan, x karratuken bat, ikusita gainera biderkadura berezia dela, eta hori deskonposatuta x-ken bat biderekike gehi bat geratzen dela, egingo dugu. Vale? X gehi bat, x-ken bat biderekiz gehi bat, zati, x-ken bat berbi biderekiz. Kau, x-ken bat eta x-ken bat berbi aldugu simplifikatu, hau, karratuaz. Vale? Eta gertuko da, goian, x gehi bat biderekiz gehi bat, hau da, x gehi bat berbi. Zenbat da x gehi bat berbi, ba, x berbi, gehi bi x gehi bat, bidertuta. Zati, bekoa egin barik. X-ken bat, bider x. Hora izten dugu. C. C pixka luziagoa da, eh? Txaron kopekot. Bueno. Pausuz pausu, eh? Parentesi barrukoak egin lehen. Borrun, kortxete. Eta lehengo parentesian, izinatzen dut komuna x da, tardun, x zati bat eukidugunez, beraz, bider x egin behar du, x kuadro, gehi bat zati, x aipintzen dugu, x kuadro ken bat, bale? Bider x ken bat. Bueno, orain, zatiketa egin. Zatiketa egiterakoan, geratzen da. X karratu gehi bat, bider x, zati, x bider, x karratu ken bat. Gana bider, x ken bat. Vale? Hemen, x-az simplifikatzen dugu. Vale? Torein, bidekak eta egiteko, bakarrik egin behar dugu luzatu hau. Bai? Bidatziko dugu beto, x karratu gehi bat, gogoratu, x karratu gehi edo zein zenbaki, ezin da, simplifikatu, ezin da, deskomposatu. Bai? Bider, x ken bat, zati, x karratu ken bat. Izendatzen lan dagoena, deskomposatu aldugu. Bidekagura berezia da, orduan, x karratu gehi bat, zati, x, bider x ken bat, parkito, parkatu, hoi parkito, barra egingo duzu emetik aurrera. X ken bat, bider x gehi bat. X ken bat, x ken batea simplifikatu,
Eta kontuz, hemen, baten bateri jongo jakuzkua, x karratu gehi bat, zati x gehi bat, baten batek iniko a, x gehi bat. Ez, kontuz, eh? Hau, ezin da simplifikatu. Bai? X karratu gehi bat, ezin da simplifikatu x gehi batea, ze ez dauko bere barruan x gehi bat bat bidertzen. Oda, x gehi bat bider nahi duguna, ez dau emongo inoiz x karratu gehi bat. Bale? Bueno, eta D, D, ingo gontxe orgoia, a ber, derin kasuan, berriro, baldez barruan dagoen alelen, zatik eta benez, bat bider ekizken bat goian, kopiatzen dugu hau ze, eta da, bat zibet ekizken bat goian, eta behian ekiz bide bat, ekiz. Torein, bidatzen ditugu, bi bider ekizken bat, zati ekiz bider ekiz, ekiz kuadro. Ezin dena simplifikatu, amaitu, amen, ken bat, eh? Kontzunez, ni neko letra eskasa daukat. Hemen bideotan, zuek saiatu azteketetan letra hona ukitzen, eh? Zibestela, ari izango zuek konfunditu zuek. Ba, laudan bat, gero behatzi pini, tolako akastuntuan.